Gaur nire erronkei buruz hitz egitea nator. Lehenik eta behin lehenengo erronka aurkeztuko dut dala, eski hau pixkat formalizatzen nahi da, baina gustatuko litzateke pixkat gustatuko litzateke hau izatea askoz gertuko haua ez dakit nola esan du, edo behintzat netzako leku seguru bat hitz egiteko. Esan ni askoz erosoago sentitzen naiz gauza hauei buruz, gauza ez akademikoi buruz edo sentimendu buruz gaztelaniaz hitz egiten. Orduan, hor bai erronka potentia do. Erronka aurkezteko lehenik eta bena ezaldu behar dut momentu honetan identitate krisi baten nola, eta ez zait inoiz pasa. Hau, beti egon naiz nahiko seguru zein naizen eta, ez dakit pixka galdu, bastante galduta, no? Naiz inoiz hola sentitu. Eta, nire erronki izango zen, identitate hori urtean zehar edo kurtsoan zehar, pixkat geixo, ez dakite horri pixkat hurbiltzea edo nire burua ezagutzea gehiago. Bideoa grabatu baino lehen edo nire egoera aurkeztu baino lehen esan behar dute YouTubeko bideo bat ikusi dudala. Gero jarriko eta beko kutsatxoan zein dan, baina apunto batzuk hartu ditut eta psikologo batek azaltzeu hau dana. Beak esateu krisi bat dela egoera bat non gauzak aldatu dian. Zanaet, imaginatu, karrera usten duzula eta zure barrun sentimenduk edo sentsazioak aldatu dira. Hor krisi bat egongo zen. Normalean, hau lotze du egoera negatiboekin, nire kasuan hola da. Apurketa bat izan da. Hau da, nire bikotiak inozietela. Baina, ez da izan egoera tipiko bat, orduan hor badago mia. Nik identifikatuet horregatik izan dela krisi hori. Bai, hortik aurrera galduta, no? Ez dakit zein naizen, orduan psikologoak hainbat aholku ematen ditu. Lehenik eta nire buruarekin denbora asko pasa, bestetik egoerari buruz hitz egin, bai jendeakin edo hau bai izan daiteke beste modu bat egoerari buruz hitz egiteko bideoen bidez. Horretik aprobetxatu kanalean jartzeko. Bestetik, betiko errutinarekin jarraitu, baino malgua izate. Hau da, nire bizitzarekin jarraitu, baino ulertu momentu honetan nire burua ez da hola oso kokatuta eta batzutan behar detela errutina horretatik aterazia. Ulertu behar detela denborarekin eta nire lan pertsonalarekin etorkizunen hau pasatuko da. Ez dakit, igual pasatukoa 5 urte barru, baino egoerari aurre egingo diot. Bideo honetatik atera ditudan ekarpenak edo hausnartu etena izango zen orokorrian krisi hau beste ikuspegi positibo batetik ikusi behar dudala. Hau da, zer atera dezaket egoera honetatik. Eta lehenik eta behin, nire burua hobeto ezagutu. Bestetik, urrengo etorkizuneko
egoerei aurre egiteko baliabide gehiago izango ditu dela, eta, bueno, azkenen informazio gehiago baldin bakazu edo baliabide gehiago baldin bakazu, urrengo segurazki etorkizunen egoera desatseginagoak edo deserosoagoak etorriko dira, eta baliabide hauekin beste modu batean aurre egingo diet egoera deseroso horiei. Nik uste egoera momentu honetan, agian iraganen eta nola izango, baina momentu honetan gogotsu ikusten naiz egoera honen aurrean. Zeratik, lehen aipatu ditudan arrazoiengatik, eta bestetik asko interesatzen zaitelako jakitea nora ni joan. Ez dakit, gustatzen zait erronka hau hartzia, gogotsu hartuet erronka hau. Orduan, hau azalduta, orain aurkeztukoet nire burutik pasadian pentsamenduak. Azaldu behar dut, zenbat hilabete pasadia. Iraia, urria, azaroa, bale, 3 hilabete hauetan, ez dut ulertzen nola pasadian hainbeste gauza nire burutik. Eta hausnarketei esker argumentuak aldatu dira. Esan dezaket egunero aldatu dela, edo egunero azaldu dela beste ez dakite azalpen bat ulertzeko nire burua. Orokorrean, atera ditudan hausnarketak hauek izango zian. Importantena, hau da, nire pertsonalitatea maitasunean oinarritzen nuen, edo oinarritzen dut, orain ere. Gauza da, momentu horretan, nire bizitza harreman hori zala, pertsona hori zala, pertsona horrengandik jasotzen nuena zan, hori zan nire bizitza. Nire egunerokotasuna hortan oinarritzen zan, nire eguna hortan oinarritzen zan. Nire bizitzari aurre egiteko gogua hortan oinarritzen zan. Badakit fuertia dela, baina hola da. Orain berbalizatzen eta nik flipatu iteet, baina, bueno, hola zan. Orain, esan dezaket nire bizitzan maitasun hori, edo nik uste nuena zan maitasun hori, ez dago. Nire barrun ez dago. Orduan, imaginatu esfera bat, bale? Fisiko. Bale. Esfera horren 70% maitasuna zan, maitasun sentimendua zan. Eta momentu batetik bestera hori desagertu zan. Orduan, esfera horretan, momentu honetan, esan dezakegu utzi dola. Orduan, nire nortasuna hortan oinarritzen banun, eta orain utzik baldin badago, bakarrik 70% baldin badago, normala da. Ez jakitia zein naizen. Ze nire buruarentzat nire nortasuna hori zan, sentitzen nuena. Momentotan esan dezaket ondo nagola, denbora pasadet nire buruarekin, baino beste momentu batzuetan edo orain abendua da, baino orain dela hilabete bat nik pentsatzen duen pertsona txarra nintzala. Maitasun hori esentitziagatik, edo utzi nehola. Uste nuen maitasun hori gabe enintzala luzia. Orduan, momentu honetan desberdin pentsatzen eta uste utxune hori, eski, pixka fuertia desatia utxune badola. Pentsatzia Luzia bakarrik maitasuna zala. Pertsona horrekiko sentitzen zuen maitasuna zala. Baina hori da pentsatzen dutena. Hori da sentitzen dutena. Baina, bueno, gauza da, momentuetan beldur badakat edo, bai, beldurra esan dezaket. Etorkizunen beste pertsona batekin, azte banaiz edo, beste pertsona batengandik sentitzen badut maitasun hori,
dependentzia berdina izangoet. Edo berriz nire nortasuna hortan oinarritukoet. Ez dut nahi. Orduan, hori bebai erronka bada. Hutsune hori ez bakarrik maitasunean oinarritzia. Eske nik uste ez dala hori. Baizik eta nire buruak hori pentsatzeula, ez dakilako zer da hon barru. Hor dago gakua, jakitia, Lucia, ze gauza gehiago dan. Eta momentu enten ez dakit. Hor dago gakua. Eta bueno, hoxe, horta nahi naiz. Baina nik uste denbora kontua dara. Denbora kontua eta lana bai. Orduan